Hemen txegitzen dugu Zurriolako butaka saioan dokumental bat izan dugu izpide, orain gutxi, gutik zura, Jon Maiarekin, eta beste bat segidan ere badugu izpide, kasu honetan Iratxe Fresnedarekin, Irrintziaren oihartzunak du izena egin eta zuzendu duen lanak. Kaixo Iratxe eta ongi etorri. Egunon. Ezohiko, gaurkoan ez zatoz kritikari moduan, baizik eta egile bezala, eta aipatu dugu ezta, Irrintziaren oihartzunak. Bada garaia aurkezteko, bihar izango duzu aukera, eta pentsatzen dut gogo ederra izango duzuela emateko ere. Egia esan oso sentsazio arraroak bizitzen ari naiz une honetan, ezta? Ze niretzat filmea amaituta dago aspaldi. Mm-hmm. Orduan oso era ez dakit traketzean, ezta? Zeuentzako, ba ibilbidea hasten du dokumentala, baina niretzako aspaldi amaituta dago, ezta? Eta hortartean ibiltzen naiz. Sarritan entzun diet hau beste zinegile batzuei, ezta? Eta batzutan esaten duen zergaitik esaten duten, bai, baina orain ulertzen dut, ulertzen dut, eta bai, bada garaia filma estrenatzeko, ze, bueno, festivalia guztia gure aurretik pasa da, eta orain azken txampan, guri tokatzen zaigu, bai. Bueno, Mirentxe Lohiarte, zinemagile Nafarra ekarri duzu argitara dokumentalean, nola deskubri duzunen Lohiarte eta bere lana? Batzuetan kasualidadea edo batzuk hazar edo azar deitzen dioten ustekabean agertzen zaizkizu zure aurrean historia batzuk, ezta? Eta kasu honetan horrela izan zen. Artxibo batzuetan ikertzen, enredatzen nenbilen, eta bat batean bere izena eta bere pelikulak agertu ziren. Eta nor otezan emakume hura ba, pentsatu nuen, ez? Eta arrastoren atzetik ibili nintzen gara batez. Zegoen dokumentu askorik eta asko bilatu behar izan zenuen, zeren bereziki bi film ahanztura nolabait gelitu ziren, Irrintzi eta Euskal Emakumeak, hori dira berreskuratu dituzunak. Nolako izan zen bilaketa hori, zeren bilaketa da askotan oso erakargarria hori gustatzen zaionari bilatzea, zure kasuan bezala. Bai, bueno, kasetariaren zena sekulan ez da joaten, ez da? Eta galdera eta jakin minak ba, horretara bultzatu ninduen, ez da? Eta hasi nintzen ba, apurka-apurka, tarteka ere, beste, badakizu, beste ogibide batzuk ditu dalako, eta beste egitekoak, eta orduan, bueno, ba, azkenean altxorra aurkitu nuen, eta ez dakit. Opari bat bezala dut? Bai, netzat bai, bai. Deskubrimendua batez ere lana, bere obra. Uh-huh. Iruditzen zaidalako oso artelan bereziak direlako, oso ausartak, formalki eta edukinaren aldetik ere bai, ez da? Bai Irrintzi, bai Euskal Emakumeak. Norka egiten, no, zer nolako emakumeak egiten zituen mila beratzen da irurogeita hamargarren hamarkada horretan Estatu Espainolean, Euskal Herrian filmak, ez da? Uh-huh. Eta bera, Lohiarte da bazen bat, eta jakina da, bere historia, bere lana, nahiz eta bai, dokumentatuta egon bai, ez dela oso ezaguna. Eta akaso, Irrintziaren oihartzunak dokumental honek bai azaleratzen digula hori dena, eta beraz, hori ere badela nola bai, azpimarratu beharrekoa dokumentalari dagokionez, ez? Ondare hori berreskuratu eta erakutsi. Hori da, eta horretarako forma bat aukeratu dugu, ez da? Eta horrelako erretratu impresionista bat eratu dugu, ez dezala inor pentsa, hau biopik bat dela, edo Mirentxe Lohiarteren bizitzan inguruan danak kontatuko ditugula, ez da? Uh-huh. Hauxe bada horrelako ibilibide bat bidean galtzeko. Uh-huh. Zinemaren inguruan hitz egiteko, eta Mirentxe Lohiarteren zinemagintzarekin horrelako elkarrekintza bat ere sortarazteko, ez da? Gaina berak ere hitz egiten du, berak ere parte hartzen du dokumentalean. Erraza izan zen berak konbentzitza parte hartzeko edo kostatu zen pixka bat? Ez. Etzan hori behar bada alderik gogorrena. Mm. Konfidantza berreskuratu behar izan genuen berarekin. Baina batez ere ez duelako plaza publikoa gehiegi maite. Mm. Kuriosa da, artista izanik ez du horrelako ego handirik. Eta orduan, bueno, ba, berak esaten zigun, bere obrak hortzeu dela, besteak ikus ditzatela, baina berak etzuela bere obren inguruan bueno, ba, itzegi nahi, eta etzuela batez ere publikoaren aurrean ba, berriro agertu nahi, ez da. Zergatik utzi zion Lohiartek zinema egiteari?
esan behar dizut Ignacio ez zuela sekulan zinema egitari laga. Zuen utzi baina ez zuen batez ere, batez ere berak esaten duen moduan, eta niri hitz hauek edo esaldi honek ba, jota utzi ninduen, ba, bera beti jarraitzen duela filmak bere buruan, egiten, ezta? Gidoiak idatzi zituen, Mark Legazen Garzibeltzako karabinak ere horretarako egokituzun elaberria, komplikatua, elaberri hori egokitzea gainera, baina erbesteratzeak markatuzun bere ibilbide profesionalaren eten hori, ezta? Etzan erreza izango, han hemenka dabilen emakume bat, horrelako sustraiak eratzea zinemagintzaren harreman eta lan mundu horretan baldin eta mugitzen ari bazara denbora guztian, ezta? Zure hofa hotxera entzuten da dokumentalean, eta nortasun kolektiboren inguruko metafora moduko bat sumatzen da ahots horrekin. Zer transmititu nahi izan duzu, zergatik zugere modu aktiboan parte hartu duzu hofa hotxarekin? Batez ere nik uste dut lantaldearen gomendioagatik, ez da? Agertu behar zara, hau... Zubere konbentzitu behar izan zaituzte. Bai, egia, hasi era baten ez zuen of ahotsik filmea bitu. Berriak diren gauza kontatzen ari gara une honetan, ez zeukan of ahotsik. Baina azkenean lan esperimentala denez, ulergarritasun pitxin bat eman behar genion. Gure helburua bazelako, Mirantxulo Jarteren zinemagintza plasaratzea, publiko zabalago batengana heltzea. Eta helburu hori lortzeko, ba, baliabide batzu jarri behar ziren. Hala ere, ofa hotxo hori ez da bat ere konbentzional. Ez, baina, bueno, bada eta hori ere azpimarratu behar. Hor bada kontu bitxi bat, komeni dela zinemaldian bertan azaleratzea, dokumentalak ere erakusten duen arren, zeren badu, lotura dokumental honek zinemaldiarekin, ez? Eta da, kontatzen dela, irrintzi lanaren estrenaldian, zinemaldian bertan, iskanbila sortu zela eta polizia agertu zela. Zer gertatu zen irrintzi filmarekin? Bueno, irrintzi filma nik uste dut berreskuratu behar dela eta paseren batzuk egingo ditugula eta egingo direla. Eta iskanbilak sortuko gira berriro? Ez dakit, baina bentsat, harridura eta sortuko duela, bueno, ba, imaginatzen dut, ez da, garai horretan, mila beratzen da irugita mazortzian, ondino, ba, frankismoaren itzala hor oso bizirik zegoen une horretan, ba, filme honek kontatzen dituenak, egiten duen oiua, irrintzia, ba, zinez hausarte eta gogorra da, ez da, ez dakit. Garai horretan Mirentxu atxilotu behar zuten esaten zuten, ez da? Ez dakite horren besterako izango zenik, ez da? Baina bai komunikatu ziotela garai horretan zan zera zuzendariari, ba, bueno, film hori, ba, ingurunean, bai, bai, bai. Eta gero beste leku batzuetan, ba, zinta bueltan eman zuten, ez zutela horrelako pelikularik zinematan programatuko, baina aldiz, Madrid aldean, zine areto batzuetan proiektatzen zuten. Alternatibo beste pelikula batzuen aurretik, ez da? Bai. Beraz, jakina da garai hartan, 1978, transizio garai horretan, horrendik ere zentsura bazela, baina autozentsura ere, zuk aipatu duzun bezala, alegia, hainbat zinemaretok ez zuten eskaini nahi, beldurragatik, ziurrenik. Gaur egon zuk ikusten duzu alakorik badela horrendik, alegia ez dut uste gaur-gaurkoz, irrintzi bezalako filme bat, zinemaldi honetan baztertuko luketenik, edo agian bai? Ez dakit, komplikatu bada, behar bada, suposizioetan oinarritzen ari gara erantzun hau emateko beraz. Baina baditugu aurrekari batzuk, barura begiratzeko leioak, hor badira oraindik ere arrasto batzuk, gaur-gaurko egunetan gertatu direnak, horregatik galdetzen dizut. Nik uste dut gehiago badela, sorkuntzaren esparruan, gurekin etorri da. Bai, gurekin etorri da, utzi duzu horrek elitzen. Tximeleta bat. Bai. Ba, gure zinemagintzaren esparruan, sorkuntza esparru horretan, batzuetan sortzen diren gaien eta tratamenduen inguruko autozentzura asko. Badakigu, ez dagoela oso egitura zendoa, gogorra, erreza, zine egiteko, Euskal Herrian egun, ez da Estatu Espainiarrean, eta horrek nik uste dut batzuetan historiak baldintzatzen dituela. Bueno, ez dugu aipatu, baina badakigu Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea zarela, hainbat edabeetan kolaboratzaile ere bai, zinemaldiarek kubritzen ere bazabiltza, eta tira, aldezu neurrean behintzat ere filmak ikusten zabiltza, beti ere egia da zortea duzula lana aurrera duta ere batzuen izaten duzulako,
Taki, nola iristen zara denera, nola dara mazu aste luzunetako agenda, hori ere jakin dugu? Ba, gauetan ez naz ateratzen. Behin, bakarrik atera intzan, Euskal Zinearen egunean. Ez da bakarri izango. Eta gero, bueno, ba, oso sistematikoa izanik, zaiatzen naiz nire denborak ongi ordenatzen, eta aldez aurretik lan eskema guztiak prestatzen, ez da? Hala ere, gauza guztiak ezin ditut egin, eta batzuk alderatu behar ditut. Adibidez, promozio handi bat egitea filmarekin, oso promozio xumea egiten ari gara, batez ere, ba, ez daukagulako horretarako baliabiderik. Bueno, zurrelako butakan zaude. Bai. Ez da eskertzen. Ez da utxala, promozio gune hona da. Egia esan, eskertu behar dut, Euskal Herriko komunikabideak egiten ari diren filmearen kobertura, itzela izaten ari da. Bueno, izan dadila ere, behin estrenatuta ere, oraindikan ere edapena zabalagoa izan dadila. Okeraz banago, sare sozialetan irakurri zaitugu, Islandian itzaldi bat ematekoa zarela. Eskusirak zarete gero, Ez dakit, saio honen gidoilaria, bai, ni ez horren beste. Bai, hori izango da azaroan, ez dauka zerikusi handirik Miren Txulo Jartaren proiektu honekin, baizik eta nik dazkadan zera Nordic Noirren inguruko beste proiektu batzuekin, ez da? Bakizue Eskandinaviako zinemagintzaren inguruan ikertu egiten dudala, Lars von Trierzen inguruko tesia egin duela, itzegin genuen honetaz. Eta bai, eta hortara noa, banoa orain telebistako telesaien inguruan hitz egitera, eta emakume detektiben inguruko estereotipoen analisi eta azberbaitera, bertara. Islandia epatu dugula... Bikingoen artean gainera. Bai, begira, hemen bertan, zurelako butakan, Baska Bigin dokumentala zitzen genuen, Ibai Durerekin bera, ekoizle moduan, eta ez dakit ikusteko aukerarik izan duzun? Ez, baina gogotsunago, ze badao... Proiektunen eta irrintzirekin eta Miren Txulo Jartekin badago harreman berezi bat. Zein da? Ba, Inigo Silva, irrintziren produktorea. Bilatu horti, Google-eatu. Bale, jarraituko dugu bilatzen, zer beste gauza batzuetaz, bai, jakin dugula. Bueno, aipatu behar dugu baitere, gaur aurtengoan ez dugula Euskarazko Filmik sail ofizialean, baina, kopuru aletik inoiz baino gehiago daudela zinemaldian, zinemira sailean eta beste, ez? Postekoa da, zeren gure ari gara ikusten aste luze honetan, badagola zer hitz egin, badagola zer azpimarratu? Ba bai, nik uste dut eskaintza nitza dela, danetariko publikoaren zako pelikulak daudela, eta horrek sortzen duena anistazuna eta bizitazuna, beti positiboa da, ez da. Dokumentalak zarete protagonista, fikziozko filma bat daukagu. Bai, bueno, danetarik dago eta genero guztiak harakatu dituzte, eta, bueno, proposamen lan interesgarriak nik pelikula batzuk faltan botatzen ditut, egia esan, aitortu behar dut. Gustatuko litzaidake adibidez hemen programatzea Kleber Filomendozaren Aquarius bat, Perletan, edorrelakoetan, edo ez dakit Oliver Laxeren Mimosas ez dakite hortik ikusi dudan nunbaitez programatuta, ez nago ziur, badagoen, baina proiektzio gehiago eskatzen dituzten filmak dira horiek, ez da, edo behintzat hemen programatuta egotea, ez da. Bueno, batzutan, nahi dituzten pelikula guztiak ezin dituzte eskuratu, ez da erreza, ez da erreza lan. Eta krokiz guztiak egin ez dara. Hori da. Zaila delako. Ba, Iretxe Fresneda. Epatu bezala, bihar izango dugu estrenaldia, irrintzaren oihartzunak dokumentalarena, gomendatzen dizuegu, eta zuri esan, zure agenda horrekin almoduan aurrera egiteko, eta animo. Aurrera guaz. Eskerrik asko. Zuri. Eta zurekin batera, orain bai ikusko egula bideokritika, Kale Begiak filma, atzo estrenatu duzuten, eta Gaztezurloko lagunek, kritika, hau, osatu digute. Hementxe duzuek.